Odei egiluzen gurasoekin batera, Europar batzordean izan dira Marta Marin Euskadiko ordezkaria Europan, Ibon Uribe Galdakaoko alkatea, Belgikako poliziaren desagertuen saileko arduradunak eta Child Focus erakundeko ordezkariak. Cecilia Malmström, barne gaietarako komisarioak odei bilatzeko bere laguntza eskaini die eta Galdakaoko gaztearen kasuaren aritik Europa mailan desagertuen bilaketa hobetzeko konpromisoa hartu du. Halaber, desagertuen biletarako protokolo Europar eta integral bat bultzatzea saiatuko da. Gure bizipena oinarritzat hartuta, gure kasua kasu emblematiko bihurtzeko, iragana eta geroa markatu ditzan desagertuen bilaketan Europan. Europar batzordearekin udaren ostean egingo dute lehenengo bilera teknikoa eta bitartean duela 9 hilabete Anberesen desagertu zen odeiren bila jarraituko dute. Abuztuaren erdialdean bizikleta martxa egingo dute odeiren bila plataformako kideek Belgikako iparraldea eta Holanda zeharkatuko dituzte kasuaren inguruan informazioa emateko eta lekukoen bila.